Gora gure energia divulgazio proiektuaren bidez, Euskadiko ikastetxeetako 7.500 ikasle energiarekin harremanetan hasiko dira modu didaktiko eta gozagarri batean. Ekimen hau Eusko Jaurlaritzaren eta Naturgas energiaren lankidetzaren emaitza da. Zehazki, ikasturte honetan zehar, Bizkaia, Araba eta Gipuzkoako 50 ikastetxetan jarriko da abian proiektu hau. Berarekin ikaslea energiara modu global batean gerturatzea nahi da, bere inguru hurbila kontuan hartuz eta bere eguneroko jardunak ingurumenean duen eraginaz jabe izan dadin. Egitasmo honi esker, ikasleek jakin ahal izango dute zelan lortu daiteken elektrizitatea eta ezagutuko dituzte energia iturri ezberdinak. Eguzki espiekin. Adibidez, baina zeude beste modu batzu. Urarekin. Aizearekin. Eta zelan lortzen da energia? Errotekin mugitzen dute haizea. Monitore espezializatuak izango dira egitasmo honen arduradunak ordu betez. Teoria energia desberdinak azaldu. Eguzkiaren energia, energia hidraulikoa, eolikoa, geotermikoa eta biomasaren energia. Energia bakoitza da mundu desberdin bat, eta mundu bakoitza dauka pertsonai bat, hemen daudenak. Eta gero pertsonai horiek kontatzen dute energia desberdinen sekretuak edo... Ikasleek material berezia jasoko dute euren klasetan gaia sakontzeko. Gure helburuen artean badau hori ingurua zaindu behar dela, babestu behar dela eta hobetu behar dela. Hori kontuan hartu kurrikuluman horri begira egin dugu. Zagertatzen da batzutan hori paperetan idazten da, agertzen da, badakigu denok, baina gero martxan jartzeko pizka bat zaila da. Errutina batzutan jaten gaitu eta gu egin dugun izan da beste proiektu batzuk ditugu eskolan eta egin duguna da elkarbizi proiektu guztiak. Elkarbizitza, Agenda 21 eta dana. 3 urte hauetan Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailaren eta Naturgas energiaren arteko Gora gure energia programaz baliaturik, Euskadiko 1000 ikaslek energia eta iraungarritasuna ikasiko dituzte.